hori Zeleta Basarrian jaioa. Kalian, Santana, lehen zan 8, gaur da 4. Basarriko jendia, zeukan beste mentalidade bat. Kaleku eginak pixkat industriala. Gana, gobernador gana, zaindu, gana bentako jateko ekarri, eta zoguan garaikoa, garia erainbide bazan, patati erainbide bazan, hartu erainbide bazan, eta gero batzeko, egunero, eta tarte bat hartzezan, eskolarako tarte bat hartzezan, baina korrika etxera eta makilia, gana zaintzeko, eta ara kontonako, Han etzauan lehen jolaserako denporarik eta etzauan. Kosea galota eta zeria franko denporada, bai. Bueno, zuek ez gozerik gabe, Basarria bete. Ez. Baina guk karien bizikinan hor, eskerra, esagide batzuk Basarria zabalen da honetan. Bai. Da junara, eta horretia jasintak, pegola handi bat, galbara handi bat ipini, familia handi bat. Sortzi seme alaba da. Argibiliari, fulano, argibiliari hemen jantxango roskado. Beha zileote frente de guerra izan zan elgoi bara. Bai. Septiembre, 21 de septiembre. 21 de septiembre. Del 36 hartu zian tropak, frankistak, erreketiak eta falangistak eta ejertzitua, sartu zen, eta udari segun zian, eta baina frentiak egatu zen. Nik orduan ekazen 16 urte. Claro. Eta gazteik ez zela. Da, 16 bezortzikoa gara soldau. Dara juntzien gaurra. Frentera. Frentera jutia nahi etzabana, jutezan, juntzan, iesika bestalder dira. Eta gero harrapatzen zitsuenien, kartzelara, eta afusiliotekoak. Ego bertan gonziak zezinatu dugu zera, Euskerian. Mutilak euskeraz. Hemen fenomeno bat. Bueno. Mutilak euskeraz eta neskak erderaz. Eskolan erderaz, jakina. Kalian, dudari gabe, geure artian, beti euskera. Pero hablain kristiano esan da, belarrondugu jasota ere. Baina gehiago. Baina gu mantendu etxegin hori euskeraz. Euskera zeatik mantendu da euskara zen. Mantendu, Barroi urte pasauta, ala ere mantendu zen. Zeatik, baserritarretik, alda batekin. Baserri izan, esan Castellan horik ez dago daude. Han, baserri puntan ere, puntan da gehian, dana euskeraz. Dana euskeraz. Kontrabientu imarea erdera esaten dana. Kontrabientu imarea zeatik. Elizan. Elgudua beti izan da makina erramentista. Eibar izan da más industrial, ezta? Baina nik esaten diot, zara marcha pucero. Armas y escopetas y bicicletas. Eibarren. Eibarra. Bai. Elgudua da, la capital de Euskadi bakarrik ez. De España, de las máquinas. Fabrikak, jentie etorri zan kampo. Emigrantiak, gallegua, estremeñua, leku guztikoak. Etorri zan, bapatian, autobuska, Eta danentzat dut ezan, orduan danentzat zauen lan. Lanen biaz orduan. Eta neskak joate ziren kriada, zaten ginen orduan. Kriada. Altzolako balneari xora, hoteletara eta kostaldera, orduan entortzezan jendia. Beraniantia, harentzako kriada, gutezan. Eta Santana Galia, nibine zen lekuan, han zeuan basko, zate ziurena. Gero, estarta ezen arro. Estarta ezen arro. Eta Gabilondo. Nire erko hazen izan nian, lanian Gabilondo nian. Pistolak etxeko fabrika bat zan. Gabilondo. Baina horrek danak deseinduta daude. Ez dut uste. Inorria, manikan. Igual, Alkorte kompainia, droga. Ziero aldatuta, baina berak euko dugu zaharrenetekoa izango da, Alkorteko. Goldin, no sé cuantos, Alkorta, ustak zardan, alemanak edo sartuta, kapital alemana dau, Alkortanian. Estarta,
ze urtezan Berazadi Giltza benian. Orduentxe hartu zaban deseintzeko bidean. Gerentia zan Berazadi deukizaben hilebetia sekuestrauta eta gero hilda azaldu zen. Da gero, etorri zan beste era bat oso importantia, makina de coser. Orduan aldatu ziren beste komplejo handio dizaben, Olaso, eta orduan sortu zen Sigma, makina de coser. Baina, makina errabentie segi izi ben hori. Eta oso makina hona, Hau da ezkero sortutakoak, karo, Aranai Uribe eta horrek, ni lehenengo lanien hasi nintzen enpresia Aranai Uribe. Eta handik urtendako batia Danobat, Alkartu, Anaiak... Jantzi, begira, praka honekin. Praka maunak. Honekin, urdinakin. Begira, ikusten? Praka maunak. Maun. Bergarakura. Algu horko neskai beti zendiat motoriak. Presumidas, bai. Gero, basarritako neskak ere moldatze zian kalekuen modara. Basarritar jantzi hori oain kalean da, festetan ikusten da, hori etzan, gure garaian etzan. Dobe gau zian, kanpaiak eta, ezetan lagun, elizia bete inda, beti gaztez, bai aldatu dala. Nola seguzunik? Da oinere mestara jute gara, orduan jute ginenak. 70 gorakuak, 70 gorakuak itxi. Orduan jute ginen badine, igandia zan, da zoze zirizmen apurren bat dano guztun dut geukala eta erakutsi zio ementzat. Eta juten hasi ginen da gu ze jarra itzen du. Goinduak ez... Taberna guztietan, futbola amatxuta gero, dantzan inda gero, kuadrilla mutilak, jute ginen merindatzera. Taberna, taberna, ederki janda gero, merindu eta gero, kantuen. Kantuen, Kantu, uske asko kantua. Hemen kantatzen zara asko, zortziko bat. Beti maite. Beti maite, zortzikoa. Zortzikoa. Maite dugu. Oso kantua gara. Betxo, literatura baina daukagu, Urruzuno. Pedro Miguel Urruzuno. Literatura mailan, baina ipuin kontatzailea, ipuinak. Kale badaka eta... Gero, niretzako, nik esautu duten, nire enparako gizonik jatorrentako da, bat izan da, Estarta. Fundador de máquinas de coser Sigma. Erdu da, beti izan dut, puntero ez, baina... Bai. Beti ondo bilidan, zatik, langileak izan gara lako. Bai. Baina langileak, baina beti aurrian, buruagin, Bai. Lergo plazara. Eta kanpatorria eta plaza. Plaza doiko inguruko plazari dotore intimua da, hau da frontoia. Udaletxean, frontoia... Da, baina oso politxea, normal zapotzen du. Bai. Biltzara egun erota eta betxu, ergudako plaza, da atitik, hemen inguruko, ez da farola bat, hemen inguruko tokirik intimo esaten dioke. Ederra goi oinateko esaten dut, oinateko pasau da. Guria da intimo. Zogatu zara plazara, han noten nian beladorak ez da, batei batzuk eta dut, han noten zara etxien bezala.